Gurekin daukagulako Miren Etxebeste Gipuzkoako Batzar Nagusietako Elkarrekin Podemosen bozeramailea, Etxebeste Andre aspaldiko egunon. Egunon, aspaldiko, bai. Eta esango nuke aspaldiko partez Podemosentzat gozoa den une batean zatozela? Bai, ez esango nuke Podemosentzat eta gizartearentzat, zergatik ez. Lanak ondo egin denean eta emaitza onak ematen ditunean, beti da pozteko modukoa, ez, denontzat. Baina bertan egon garen ontzat are gehiago, ez, poztasunez baita ere iragarri dezakeulako lortu duguna. Zuen txalupa norabide sendoagoan doa orain? Gure txalupa, hemen Euskadi... Txalupa itxasuntzia bakizu. Norabide sendoan jungea politikoki oso argia beti denbora guztian, eta nik uste dut beti frogatu dugula instituzioetan gaudenean, negoziatzeko pres gaudela, adostasunetan iristeko pres gaudela, eta beti seriotasunez eta gizartearen, ongizatearen norabidean. Orduan, hori baldin bada ontziaren, itxasuntziaren norabide sendoa, hor raitzen dugu, sendotasun horretan, eta pozik. Esaten itzun badakigulako gainera norabidea aipatzen dugurean, faktore desberdinek eragiten dutela, ez da? Politikatik akaso ondo, emaitzekin akaso ez horren beste. Udaberrian bozkatuko da. Batzar Nagusietan zerga berrikuspen hori, Gipuzkoa eta Araba genuzkan bekiz eta bertan behartzutelako hirugarren alderdi baten babesa, azkenean Podemosekin erdietsitako tratu horren ondorioz aurrera aterako direnak, azken erduko sorpresarik ez baldin bada bintzat, Udaberrian. Ez, espero dut ez, señor gaixo ez jartzea ez desagertzea, mesedez. Atzo abiatu genuen, Udaberrien, oraindik data finkoriko kerrezpaldin banez gainera ez daukalako. Begira Etxebeste Andre, elkarrezketa prestatzeko, hemerotikan begira aritu nahi zenbat elkarrezketa eskini dituzun, eta bereziki gogorra izan zara EAJaren aurka fiskalitatea hitz egiterakoan, Bai, noski, bakarrik EAJaren fiskalitatea ez delako hau, onartuko duguna. EAJaren fiskalitatea da batez ere 2017an Alderdi Popularrarekin adostu zutena, ez? Eta hor egon zen inflexio puntu bat, non gero, izan dugun, arazo asko eta partxe asko jarri behar izan zaizkio, 17ko, 18ko fiskalitate horri sortzen zituen desorekak konpontzeko. Eta, bide honetan, gero baita ponentzian ikusi genuen Gipuzkoan bertan, ez? Zerga reformarako ponentzian, nota diskordanteak beti jartzen zituen normalean EAJko bozeramaileak eta beste guztiak nahiko argi ikusten genituen egin martziren moldaketak, ez? Eta, gero azkenean egia da foru gobernuek aurkeztu zutela foru proiektu bat nahiko arina, ez? Eta zuzenketa asko eskatzen zituena, ez? Eta, aukera izan genuen hori ikusteko, zeiten dugu. Negoziazioan eta zuzenketa jarri, eta hori izan zen gure autua, negoziazioetara jun, zuzenketa mordoa jarri, esan ez, hau behintzat ez da izango sekulako erreforma bat, baina erreforma baterako hasiera hastapena izan daiteke. Orduan horretarako zuzenketak egin genituen eta negoziazioan egon gera uztailetik hasita. Eta sorpresa... Itxitako tratua gustatu zaizu? Itxitakoa bai, noski, eta nik uste dut hor, pozik gaudela batez ere, ezkerreko ideologia dakagun gehienok, ikusi dugulako EAJ, kapaza izan dela, sinatzeko, normalian ez esaten ditun gauza batzuei, baietz esan dielako. Adibidez, itzulgarrien, zakenkari itzulgarrien aukera, behin eta berriz baztertzen zuena, onartu dindu. Eta hori guretzako da, kriston, pausua fiskalitatean, erabat aldatzen dulako, oain arte egon diren mugak, muga horiek gainditzen direlako. Hori da Podemosek lortutako gauzari garrantzitsuena, zure ustez? Garrantzitsuenetako bat, bai, dudarik gabe. Aukera ematen du, diru laguntzak, sozialak direnak, aurrak eukitzea, haintxe bertan, bakarrekan jarri dugu alokairuaren, ez? Alokairuaren kasuan. Baina, diru laguntza batzuk dienak, argita garbi faktore sozial bat dakatenak eta baita ere eskubide bat dakartenak atzetikan denonak izan denontzat izan behar dutenak, beste instituzio, beste leku batzuetan, ogasuna kudeatzen duen instituzioa berak ematen dituenak, ez? Zuzenean, isa bat jarrita dagokion zerga aitorpena egiterakoan hori jarrita ez dagolako beste marebaziorik. Eta orduan hori aukerari ireki dugu, zabain arte muga hori zegoen, ez? Diru laguntza bakarrikan Eusko Jaurlaritzak ematen ditula errenta aitorpena egitera behartuta ez daudenentzat, normalian diru laguntza bakarrikan Eusko Jaurlaritzak ematen zituen, eta baina, beti zen diru laguntza bidez. Eta orain
ogasunak berak, airrenta aitorpenean, diru laguntzak eman ditzake kenkari bidez. Alare publikoki aitortu duzu, ez da oraindik gauza batzuk akordio horretatik kanpo gelditu direla. EPSV-ak. Ez zarete kapazak izan pentsio plan pribatu horiei buruzko kenkari horiek negoziatzeko? Bai, negoziatu ditugu eta murriztu dugu pixka bat, eta horiek egiten duten zuloa. Baina gure premisa da eta gurea bakarrik, esan behar dugu hemen, Podemos dela alderdi bakarra, Elkarrekin Podemos dela, horren aurka egiten duen bakarra. Ze beste guztiek EH Bildu baitare alde egiten du. Hor jarri zuen Foru Gobernuak negoziazioa? Hor jarri zuen Marra Gorrian negoziazioan? Nik uste dut Marra Gorriak ez dira jarri. Egin duguna €1 da jarri, bakoitzak ez eskatzen duen. Guk gure zuzenketetan ezabatzen genitun. Kenkari horiek erabat, baina jakinda, bai PSek, bai AJak, bai Alderdi Popularrak eta bai EH Bilduk hemen Euskadin defendatzen dituzela. Orduan, bakarrik egonda, esango genuke, hori Marra Gorria jarri, Marra Gorri berra, ez dela, jarri izango bagenu, ez genuke inoiz ezer lortuko, ez? Ez ezia, EIJ eta PSek osatutako Foru Gobernuak jarri zuen Marra Gorri bezala. Pentsio plan pribatuak ukitzea? Ukitu ditugu, hori da, kenkaria, murriztu dugu. Erabat kendu nahi zenutelako kenkaria. Baina kenkaria murriztu dugu, eta hori lortu bada, Ez pentsa nahi zutenik hori murriztu eta murriztu dute. Halare, pentsatzen dugu, lehenengo aldaketa dagoeneko lortu zenean, militantziari galdetu zitzaiolako tratua eman edo ez, horretzegoen horren beste aldaketarik ondoren lortu diren pausua kontuan hartuta, berez EIJ eta PSek proposatutako edo mahai gainean jarritako zerga berrikuspen hura ere, etzela horren sintonia txarrekoa Podemosentzat? Ez, hori da. Hori zen lehenengo sondeoa egintzena militantziarekin. Ikusteko negoziazioaren bide honean geunden edo ez, eta jarraitu bar genuen ala ez, eta militantziak esan zegoen bide honetik angindua zela, eta jarraitu bar genuela, eta horregatik jarraitu genuen negoziazio mahaia, baina jakinda gehiago lortu bar genuela. Kontsultatzeko momentu desberdina daude, zein dezakezu bukaeran edo erdian baita ikusita ea merezi duen edo ez, eta jendeak babesa ematen izun jarraitzeko, eta hori da, babesa jarraitu genuen jarraitzeko, baina ez hor bukatzeko negoziazioa. Zuzenean galdetuko dizut, ze bozkatu zenuen? Ni negoziazioan jarraitzaren alde, gainera bideo bat egin nuen eta dena. Baina orduan proposamen ari ez bozkatu zenion? Ze proposamen? Lehenengo galdeketa egin zitzaionean militantziari? Baietz, negoziazioan jarraitzari buruzkoa zelako, azken batean, karo. Bigarrengoan ere, galdeketa egin behartzela uste duzu? Ez, bigarrengoan, gainera denbora guztian egon geha kontsultatzen €1, militantzarekin harremanetan egon geha €1. Orduan, lehenengoan baiezko negoziatzen jarraitzaren aldeko babesa eman ziguten, eta horrela jarraitu dugu, eta gehiago lortu dugu, orduan onartutzat eman zitekeen, eta gainera gero bozkatu da beste organo batzuetan, azken erabakia bozkatua izan da, beste organo batzuetan. Zerren erakusle dela uste duzu, galdeketa hartan parte hartzea militantziaren aldetik horren basua izana, 25 bultakoa? Denbora, korrika eta persaka egin behar izan genuen, negoziazioan jarraitu alizateko. Besterik ez, zuk egin dezakezu esan hiru egun ere egon ziren eta pilpilien zegoen gai batzen, ez? Pilpilean den mundu guztiaren zatez, baina hau ja da, barruko kontuak eta zergatikan zenbat denborarekin egin behar duzun deialdi bat, jendea jakin dezan, kontsulta bat egongo dela, eta eman denbora militantzia guztiari jakiteko zer kontsultatzen den, baina hori da alderdien barruko kontua, eta esaten maila autonomikoan alderdi bat militantzia asko dakana mundu guztia enteratu dadin, eta parte hartzeko aukera. Hori da, barruko kontuak nola egiten diren konsultak, eta zenbat denbora ematen duzun, eta bar. Baina gustatuko zitzaizun parte hartzea altuago izate, ez da alderdi barruko mugimendu sendoagoa erakutsiko lukelako horrek. Ez zela ordu batzutako galdeketa izan, Etxeste Andrea. Ez da, ostiralean jarri zen galdeketa martxan eta igande iluntzera arte egon zen aktibatuta? Baina kontsulta etzen telematikoa izan. Benetan, nik uste dut gehiagit ematu dela mundu guztiak za konsulta horretan, eta gainera nik uste dut alderdi bezala sendo egon gehala, eta konsulta horrek sortu duen zarata mediatikoaz aparte, gure barruko kontu ez, aparte, esango genuke, gai izan geha negoziazio mailan aurrera egiteko. Eta hor ikusi hori erakutsi dugu alderdi sendoa gehala eta serioa, eta zarata mediatikoaz aparte, gai gehala negoziazioetan aurrera egiteko, eta gizarte osoarentzako onuragarria diren gauzak lortzeko. Orduan,
Askotan ez da erresa, zarata mediatikoa medio aurrera jarraitzea negoziazioetan eta abstraitzea eta gai izan geha. Eta nik uste dut hori dela, nik uste dut gure marka nagusia hemen utzi duguna. Zarata mediatikoaz aparte, gai izan geha gizartearen ongizaterako gauza bat lortzea. Ez dakit zarata mediatikoaren testu inguruan kokatuko zenuken Anduezak berak egin zuen ohartarazpena publikoki. Baitare. Portzentajeak aipatu zituelako Podemosen Euskadiko zuzendaritzaren emaitza berberako oso beretsuak izan zirelako. Gauza bera, zarata mediatiko. Askotan esaten dugu, gaina alderdi guztiak esaten dugu, eta batez ere PSek eta EAJak, kuriosoa, eta PSek baita ere, negoziazioak hobe direla lasai eta isilean eta egitea publizitate gehiagori gabe. Bira, Andueza justo bere hitza apurtu eta atea zen mediatikoki baita ere astintzera. Ez dut uste hori horiek. Eta ze pasatu zitzaizun burutik, Podemosen Euskadiko zuzendaritzan Madrildik esku hartzeaz aritu zenean, tartean Euskal Herria Bilduk ere dei egin zuela horretan? Baina hori argita garbi esan genuen gezurra zela. Orduan, nik uste dut zuzendaritzak argi esan zuen hori gezurra zela, eta EH Bildukoek baita esan zuten ez zela horrelako hori gertatu. Orduan, galdera hori, ja, bi alderdiek esan dugunean gezurra zela, ez alda agian jarraitu ezakite, osea, bulo bati airea ematea, ez dut uste. Bueno, egia da zerbait esklusibo bezala markotu dutela askok, baina egia Gipuzkoako Batzar Nagusietako jardunari begiratuta, ez dela akordio bakarra izan, erdietxe duzuna foru gobernuarekin. Baina beste mota bateko bazkide izatea gustatuko litzaizuke, posible dela ikusita gero? Esan duzu bezala akordio gehiago lortu ditugu, orduan beste motatakoa ez, mota berekoa hasieratik, eta iaz ere bai, hainbat foru arau onartu dira dagoeneko Batzar Nagusitan, eta egon gehan ikuste dut denetan, batzuetan ez, baina gehienetan bai egon geha, orduan bazkide bera geha, mota berekoak, akordiotara iristeko pres dagoena. Esate baterako, zerga berrikuspenak etxe bizitzaren gaineko neurri asko jasotzen ditu, gaztetartea handitzeak, kenkariak ere zabaldu egiten ditu 5 puntutan kasu batzuetan, 18-tik 23 pasata. Etxe bizitza neurrietatik, esate baterako, hurbilago egon zaitezkete orain? Beraiek gurekin bai, hurbilago daude eta eskertzen dugu, gure tesietara hurbildu dira. Ez ikusten baldin badugu beren foru proiektuan jasotzen zutena eta oantxe bertan onartuko dena gurekin adostako erreformaren ondorioz, ikusten da gure tesiak onartzen dituztela eta onuragarriak izango direla onartzen dutela, orduan, eta gainera muga bat jarriko diegu baitare, alokairuetatik lortzen diren errentetan gastuengatik kenkariak eta murrizpenak ezarri izango dituzten jabeak muga bat izango dute, hain zuzen ere alokairu prezioan jarriko dena. Zuzen ere espekulatzen dutenek ezingo dute kenkari onak jaso eta baitaren batzuk, 5 etxebizitza baino gehiago azkatenak, transmisioetan hain zuzen ere penalizazio bat izango dute. Ez zuzen ere ez dugu bakarrekan laguntzen ondo egiten duenari, baizik eta gaizki egiten duenari, penalizazio txiki bat egingo diogu ere bai. Hori dira gure tesiak, ez dira inondik inora EAJak edo PSek inoiz egin dutenak. Babestuko etxe bizitzaren defendatzaile sutsuak ere izan zarete, horri buruzko neurri aldaketa bat badago, errentagarritasuna bilatze aldera, babestutako derrigorrez ere beharreko etxe bizitza kopurua murriztea, 75-50 buelta horretara murriztuko lukena. Honek ere aktibatu ditzake blokeatuta dauden esparruak, uste duzue, erakin positiboa izan lezakela? Ez gaude ados horrekin, politika horrekin. Ez dugu uste murriztu behar denik etxebizitza publikoaren gutxieneko kopurua, derrigorrez eki behar den gutxieneko kopurua. Hori inbertsio publikoaren eskuetan dago. Orduan, inbertsio publikoa baldin badago eta nahikoa baldin badago promotorak sartzen dira. Esatea promotorak sartzeko etxebizitza publiko kopurua murriztu behar dela, hori da onartzea merkatu liberal baten tesiak. Eta hori izan da zuzen ere, honea ekarri gaituen tesi guztia. Eta orduan ez gaude batera ados. 2015ko etxebizitza legeak argi eta garbi esaten zuen Euskadin etxebizitza publiko gehiago behar genituela eta merkatu libreko etxebizitza nahikoa genezkala eta ez genituela gehiago behar.
eta arduan neurri hau uste dugu atzera pauso badela. Bueno, jakinaren gainenen gozarako kronika politikoak eneko goiak atzo hemen esandako adirazpen batzuetan daukala oinarria abiadura handiko trenaren arira lurralde desberdinetako ordezkariak eta kasu honetan kolore berekoak direnak daukaten aurrez aurrekoa. Bueno, Gipuzkoar egia da, badagoela hainbat zalantzaren erdien, ez da, Ipar Euskal Herriarekin eta Frantziarekin ez dakielako oraindik ze lotura izango duen, eta ez da ezkioko geltoki horrek zenbateraino balioko dion. Ulergaitza iruditzen zaigu erabat ikusten nahi gean desadostasun maila hori alderdi baten barruan eta gainera hamarkadetan zehar gure instituzio guztiak gobernatu dituen nagusia gobernatu dituen alderdi baten partetik. Badakigu erabakia azken batean alderdi sozialistak izango dula, hau adifek baita erabakiko du nundikan jungo den, eta ez ikustea, jakinda alderdi sozialistak dazkala erabakitzeko gaitasun nagusiak hemen. Bere bazkide den alderdiak ez izatea postura bat adostuta bere barruan horrek ahultasun ikaragarria ematen dio erabakiari. Berdin duzien erabakitzen den, edo Gasteiz, edo Ezkio, edo hirugarren bidea. Euskaldunontzat nik uste dut oso itxura txarra ematen nahi dela, eta erabakia edozein dela ere norbait haserretuko du. Baina batez ere adostasun bat ez dagolako. Eta horrek basasten du ziurgabetasun bat baita ere gizartearengan, gizarteak ez dakila zer den onena, bakoitzak esaten dulako gauza bat, Gipuzkoarrek esaten dute gauza bat, Arabarrek beste gauza bat, Bizkaitarrek ez dute zer esaten, orduan gero lurralden arteko lehia batean sartzen da gizartea, eta ez du merezi hori. Nik uste dut hemen eseri bardia teknikoki aztertu eta alderdi jeltzaleak esan beharko du zein izango den bere hautua. Adingabe migranteen banaketa ere bada, Aldundien eskumena gainera izan da. Bueno, debatia ekarri duen kontuetako bat, Elisabet Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusi nintzen dugu esanaz, gainezka daudela bertako baliabideak, egia da lurraldeen artean ere oreka ez dagoela erabat orekatuta banaketa hori, Bizkaiak nabarmen gehiago jasotzen dituelako, oreka lurralde artean aurkitu behar dela uste duzu, baita ere? Nik uste dut eztabaida ez dela ondo bideratzen ari, nik uste duguna da argita garbi ultraeskuinaren markoan sartu garela instituzio guztiak, alderdi guztiak, ari gala hitz egiten ez zuzen ere adingabe migratuei buruz, aurrak, kasu askotan 10, 12 urteko aurrak, bere jatorrizko herrialdetik bere gurasoek bidali dituztenak honea, jakinda han ezin direla bizi, ezin direla hazi, ezingo dutela bizi irauteko inolako aukerarik izan, eta egia tratatzen aurroiek arazo bat izango balira bezala, eta ez dira arazo bat. Eta kopuruan ere ez dira inbeste. Orduan, nahi gea ultraeskuinaren diskurtsoan sartzen ari denok, eztabaida ez du merezi, eta gainera xenofobia eta rasismo kutsu badaka ere bai, orokorrean badakigu Ukrainaren kasuan ez dela horrelako eztabaidarik sortu, etorri bartzirenian. Orduan, badirudi arazoa adin txikiko migranteak arazo badiela azal iluna dakatenean bakarrik. Eta ez dira arazo bat, kopuruan ez dira arazo bat ez dare, eta orduan nahiago nuke ez hitz egitea termino horietan, banaketa terminoetan, baizik eta aukera terminoetan, integrazio terminoetan, inbertsio publikoaren terminoetan, eta zein dezakegun, etortzen zaizkigun aurrak, eta zein da formula politikoa, lau mila eta errealitatea da, terminologia zitze egiten ari garen bitartean, 4.000 bai, eta gazte daudela aukera baten zain. Confebaskek esaten digu, hemendikan 10 urtera beharko dituela 25.000 langile gehiago. Orduan, zen bada asko eta zen bada gutxi. Ez? Beharko ditu 25.000 langile gehiago, hemendikan 10 urtera Euskadin, eta badirudi 4.000 aur gazte Kanarietan daudenak gehiegi diela. Zertarako, norentzat. Eta zeinek erabaki du hori asko dela. Gehiegi ez gauza da muturreko baldintzetan daudela. Banatu ez gustatzen, baina aukerak eskaini bartzaizkiela. Baina baldintza horietan egotia, edo ez egotia, erabaki politiko bada. Eta foko mediatikoan jartzea ere bai erabaki politiko bada.
Eta kasu honetan badaka zerikusia azalaren kolorearekin. Ze Ukrainarrak etorri zirenean, zen horrelako eztabaidarik sortu. Orduan, Eko Foru Aldundiak ez dauzka 500 ukrainar hartatuta. Konparazioan ikustet, dimentsioaren aldetik ez dela berbera ez da ere. Baina zen badazka, 700. Hoi asko dira? Egun dauden baliabideak eta ikusita beste erkidego batzuk zenbat hartzen dituzten. Ez konparatu beste erkidego batzuk ez, esan asko dira, gehiegi dira, nahikoa baliabide ditugu, nahikoa familia ditugu, nahikoa esparru ditugu, horiak hartatzeko, integratzeko. Osa, guazen hitz egitea, dakagun hori nola kudeatzeari buruz. Ariketa ongien kudeatzeari buruz. Ez esan gehiegi den edo gutxiegi den edo konparatu ez dakit Gaztela Mantxarazkanarekin. Konparaketa horietan erortzen baldin bagea, aiga erortzen zuzen ere ultraeskuinaren diskurtsoan eta benetan. Ez da inorentzat onuragarria eta are gutxiago gure gizartearentzat. 10 eta 10 denbora gutxi daukat. Podemos Euskadik aro berri bat izabaldu zion zuzendaritza talde berriarekin, egia zuzendaritza talde horrek ere testu inguru komplikatu daukala, Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza erabat galduta. Zer moduz daude harremanak zeintzuk dira erronkak puntu honetan, Etxebeste Andrea? Harremanak ondo, horra idia martxan jartzen, estrategia berriak eta aro berri hau eta nipozik eta baita ere aldudan guztietan aholkatzen dut eta laguntzen dut eta galdetzen diate eta ni baita ere iritziak eta partekatzeko esparru desberdina dazkagu eta dena ondo ea buelta ematen jogun iaz pasatu genuen trantze horri eta buelta ematen jogun eta berriz ere azten gean. Bine, Etxebeste, eskerrik asko gunera bisitan etortzagatik. Eskerrik asko zuei.